Kaixo! Argentinara etorri gara, bertako euskaldunak ezagutzera eta lagun berri bat egin dut. Nor zara zu? Ni Amaia naiz. Eta zu ere euskalduna zara, ez? Bai, Buenos Aireseko euskalduna. Eta musu bat bidaliko diegu Euskal Herrikoi? Bai, musu handi bat. Kaixo Amaia, ikusi zaitu bideoan Edurnerekin, eta Euskal Herri osoak badaki badagoela euskalduna eta argentinarra den Amaia bat munduan. Euskaldun asko bezala munduan zehar barreiatuak. Datorren 23an Bilbon nazio bat garela aldarrikatuko dugu eta zuek ere gure bihotzean eramango zaituztegu Bilboko kaletan esateko Argentinan, Txilen, munduan badirela ume eta haur euskaldunak eta ume eta haurrak ez direnak, baina dena garela euskaldunak, dela garela Euskal Herrikoak eta dena garela nazio batetako partaideak. Musu handi bat Amaia eta utzi izateari euskalduna eta argentinarra.